Gaur Junes Amillarekin gaude, mesedez zure buruarekistu bizka bat. Junes Amillan naiz, Reas Nafarroan lan egiten dut orain dela 6 urte, eta, esan daiteke betidanik gauza sozialetan militatu egin dut eta lan egin dut, bai. Lehenengo gaiarekin abiatuko gara, klima aldaketari aurre egitea eta gizarte justizia. Nola uste duzu klima aldaketaren aurkako borrokak pobrezia eta desberdintasuna kontuan hartu behar dituela? Gauza da, normalean ez dute desberdintasunak begiratzen, ez? Eta hor dago arazoa. Nola egin aldu? Arazoa da justo saiatzea eredu kapitalista batean handik abiatuta desberdintasunaren kontra joatea. Hainbat gauza egin daiteke, baina batez ere asmoa egon behar da, asmoa politikoa, eta guk uste dugu, oraindik ez gaude momentu horretan eta hainbat gauza handi daude egiteko. Eta zer arrisku dago klima politikek ahulenak gehiago kaltetu ditzaten? Gehiago, nik uste dut, hau da, beste legekin gertatzen den bezalakoa, ez? Ez dira pentsatzen justo hori desberdintasuna eta pobrezia murrizteko eta sortzen dira arazoak. Nolabait, bai parte hartzearekin horrekin murriztu alda pizkat, baino ez da nahikoa, zeren normalean gauza hori guztiak ez dira ailegatzen pertsona vulnerableetan dauden situazio batean, ez? Orduan lan asko egin behar da oraindik. Eta nola uztar daiteke ingurumenaren babesa eta gizarte inklusiboa? Honekin egia esan bakarrik modu bakar bat dago horretarako, eta modu hau da desaskundea eta aberastasunaren bidezkoa banaketa batekin. Eta hori eredu kapitalista batean nahiko zaila da, bai. Zein da Reasen ikuspegia klima aldaketa gizarte justiziarekin lotzeko? Onartu behar dugu klima aldaketaren benetan zerbait egiteko honekin eta desberdintasunekin benetako politikak egiteko aldatu behar dela da eredu ekonomikoa. Zein ekarpen egin dezake ekonomia sozial eta solidarioak klima larrialdiari aurre egiteko? Duguna eta da gure tresna importanteena da ekonomia sozial eta solidarioaren gutuna. Hau dauzka sei printzipio desberdinak, hauek dira ekitatea, lan duina, jasangarritasun ekologikoa, lankidetza, aberastasunaren bidezko banaketa eta inguruarekiko konpromisoa. Honekin guk egiten dugu lana. Zer esan nahi du gutun hori? Gure entitateak Nafarroan gutxi gora bera 60 edo dira, eta urtero egiten dute auditoria soziala. Auditoria soziala hau da modu bat aurkezteko nola benetako, gure entitate hauek benetan egiten dutela lan haien egunkortasunean sei printzipio honekin lan egiteko. Orduan, guretzat oso importanteak dira sei printzipio hauek eta jasangarritasun ekologikoa direnan, denetan dugun hainbat proposamenak, baina han justo, adibidez, tokiko eta hurbileko ekoizpen banaketa eta kontsumoa garatu, iraunkortasun ekologikoa bermatzeko, jarduera ekonomikoan inguruan inpaktu gutxiago izateko ere, gauzaz konponduz, berrerabiliz eta birziklatzen, eta nola ez agroekologia bultzatzea eta sistema alimentarioa bihurtzea gizartea eraldatzeko tresna bat bezala.
Zure ustez, zein sektore ekonomikotan da funtsezkoa trantsizio soziala eta ekologikoa bultzatzea? Gure ustez, pertsonen garraioa eta ez bakarrik pertsonen garraioa, garraioa orokorrean ere lehengaien eta salgaien garraioan izango da bat. Orokorrean mugiketasunakoa eta automobilgintza, energiarena, sektorea oso importantea, elikadura, jakina, eta ehungintza ere oso importantea da, eta orokorrean guztiak oso importanteak dira bai. Eta zer erronka eta aukerari egiten dio aurre ekonomia solidarioak trantsizio energetikoan? Erronka handia berriztagarri buruzko eztabaida modu ulergarri batean planteatzea izango da. Zeren, momentu honetan ikusten dugu nola momentu horretan ikusten dugu nola badaude makroproiektu pilo eta gure ustez makroproiektu hauek bakarrik erantzen dute estraktibismo basati bati, ez? Eta hori dena jendeari nahazten zaie, zeren, karo, betidanik esan dugu berriztagarriak oso importanteak direla, baina orain diskurtsoa izan behar da agian beste bat. Bai importanteak dira, baina agian beste modu batean, ez? Zein dira REAS barruan dauden ekimen berde edo jasangarrien adibideek esanguratsuenak? Badugu pilo, esan dut bezala, guretzat oso importantea da jasangarritasun ekologikoa eta entitate guztiak egiten dute haien egunerakotasunean egiten dute honekin lan. Baina badago entitate batzuk agian bai aipatzeko modukoan, adibidez, Goiener, Ziklope, Geltoki, Emauseko traperoak, Jauregia esnekiak, Arterra bizimodu, Barrikupel, La Islanat, Landare, Suma con Causa, Setem, eta Agotzenea, Arterra bizimodu badaude, hainbat benetan justo honekin bai oso lan polita egiten dutenak. Nolako aplikazio praktikoak ari dira garatzen Nafarroan ekonomia zirkularraren inguruan? Gertatzen dena ekonomia zirkularra eta ekonomia solidarioarekin da, batzutan ere nahazten dira. Ekonomia zirkularra azken finean bakarrik da modu logiko bat non materialak aurrezten dira modu lokal batean, eta hori primeran dago, baino guretzat ez da gure ikurra eta ez da gure lana, ez? Gu ekonomia solidariotik dugun ikuspegia da asko sozialago eta uste dugu nahiko kritikoak gara ekonomia zirkularrak ideiarekin oso ondo dago, hori argi eta garbi, baino sozialki ez du materialik, ez du lan egiten sozialki, eta ekonomia zirkularren atzean greenwashing pilo topa gaitezen, eta gainera, esan bezala, oso ondo dago modu lokalagoan lan egitea eta materialak aurreztea, baino kontraesan pilo aurkitu ditzakegu eta gainera ez bakarrik aurkitu, baizik eta saritu. Orduan guretzat ekonomia zirkularra ondo dago, baina ez da gure lana, ez gure ikurra. Eta zein sektorean ikus daiteke ekonomia zirkularra sartzen hasi dela modu esanguratsu batean? Esan bezala, ez dugu askon lantzen, orduan ez dakigu Nafarroan zer egiten ari den eta zer ez da egiten, orduan, gurea da ekonomia solidarioa eta superondo ekonomia zirkularrarekin, eta hainbat diru publikoa ere eramaten du, existitzen da Navarra zirkularra, ez? Eta bai, egiten dute gauzak, eta ondo dago, esan bezala, baina ez da gure zera. Etxebizitza komunitatea eta bizitza jasangarria. Zer ekarpen egiten du etxebizitza kooperatiboak jasangarritasun ekologiko eta sozialari? Kontsumoa murrizten du,
etxe bizitzarako irisgarritasuna ere errazten du, eta gobernantzaren aldean ere askoz parte hartzailea dela. Eta nola moldatzen da zesion de uso eredua belaunaldi ezberdinen beharretara? Sortzen diren esparruak oso ondo moldatzen dira belaunaldi desberdin entzako, ez? Adibidez, inguru seguruak sortzen du eta komunitarioak, elkar laguntzea ere sortzen du, uztartzeko erraztasuna handiagoa ere, eta isolamendua eta bakardadea barkatu, isolamendua eta bakardadea ez nahian denakoa ere murrizten du, eta hori esker bizitzako zikloetan hori dena sortzen den modu seguru batean askoz hobe bizitzen gara. Zein da komunitate bizi izatearen ingurumen eta gizarte abantailarik handiena zure ustez? Bai baliabideak, bai espazioak, bai erosketak konpartitzen dira, eta hori bai ekonomikoki hobe da, baino batez ere sozialki eta emozionalki. Eta zer ikasi da etxekide eta etxekonak proiektuen esperientziatik? Haiek dira aintzindariak, ez? Hemen Nafarroan, hirigunean eta seniorentzat, ez? Orduan asko ikasi da. Batez ere ikasi da pilo haiekin, eta hainbat proiektuak ere badaude Nafarroan, agian ez zesion de uso batean, eta agian landatar eremuan, ez? Adibidez, Artarra bizimodu edo Amarauna, eta gero badaude hainbat proiektuak ere oraindik ez dira gauzatu, baina bai daude lanean, eta denok batera sortu dute Kobizitza Nafarroan, eta han partekatzen dute bai proposamenak, bai estatutoak, bai ikasten den guztia, eta ikasi den guztia agian, guztia edo importanteena da komunitate bat sortzea edo bizitzeko komunitate bat sortzea, ez da bakarrik lortu behar espazio hori administrazioekin, baizik eta komunitate hori sortu behar da hori guztia izan baino lehen, ez? Eta hori oso polita da, eta sozialki eta humanoak bezala oso importantea da. Zein zailtasun daude Nafarroan energia burujabetzaren bidean aurrera egiteko? Egia da Nafarroan bai eginda apostu beste lekuetan konparatuz, apostu importantea energetikoki trantzizioa betetzeko, baino gertatzen den beste lekuan ere bezala. Legeak eta burokrazia nahiko korapilatsua da, orduan sortzen den eremua hori lortzeko zaila da. Normalean pertsonei egiten zaigu pizkat zaila, eta hortaz ere oraindik geratzen da lanpilo ere errazteko, hori dena errazteko, bai autokontsumo bat bilatzen batez ere, eta orokorrean beste eremuak sortzeko. Eta egia da sektorea dago multinazional orokorrean menpean, eta hori ez du laguntzen, batez ere, beste ere. Zein balio ditu Goiener bezalako kooperatibek eredu energetikoaren aldaketan? Kooperatibak bezala, haien eredua da askoz horizontalagoa eta demokratikoa. Eta horrela, herritarrek ere
kontsumitzaile hutsak izatearren bihurtzen dira agente aktiboagoak, ez? Eta modu horretan ere askoz kontzienteagoak izaten gara eta arduratzen gara gure kontsumoz gehiago, eta hori ere oso importantea da. Goiener bezalako kooperatiba gainera tokiko burujabetza energetikoa garatzen dute, eta hori da funtsezkoa, eta kooperatiba hauek ere hitzaldiak eta hainbat jarduerak antolatzen dute ere kontzientzia gehiago sortzeko horren inguruan, ez? Nola bultza daiteke autokontsumoa edo komunitate energetikoen sorrera? Pues horretarako administrazioak kontzientzia kanpaina gehiago egin beharko lukete, zerga murrizketak eta diru laguntza gehiago eskaini beharko ziren, eta nola ez legeak simplifikatu eta eremu guzti horretan errazteko autokontsumo eta komunitateak sustatzeko. Tokiko proiektuak sare lokala garatzea funtsezkoa da, eta ekimen komunitarioagoak ere lankidetzen sustatzea ere oso importantea da. Zer lotura ikusten dituzu energia burujabetzaren eta pobrezia energetikoaren aurkako borrokaren artean? Kontsumitzen dugun energiarekin arduratzen bagara, askoz, gure koltronpean askoz gehiago dago, eta berreskuratzen dugu justo hori guztia, eta sortzen ditugun kooperatibak eta elkarteen bidez, normalean, asmori gabekoak dira, eta etekenik berriro inbertitu aldugun gure komunitatean, eta hori errazten du ere faktura ere murriztea, ez? Eta batez ere horrela saiatu aldugun sektore pobreago dauden pertsonei integratu gure komunitatean, eta hori bai posiblea da komunitate energetiko batean hori egitea eta autokontsumoren bidez. Orain zigarren gaiera joango gara, kontsumo arduratsua eta kontsumismoaren kritika. Zer rol jokatzen du kontsumo arduratsuak klima aldaketaren aurkako borrokan? Guri gustatzen zaigu deitzea kontsumo kritikoa. Bai dira hainbat abizenak desberdinak, izan alda kontsumo kritikoa, kontsumo arduratsua, kontsumo kontzientea edo kontsumo eraldatzailea. Bakoitzak erabili aldu nahi duen abizena, normalean ideologikoki edo sentimentalki duten lotura desberdinak, baina importanteena da gure kontsumoa berrikustea eta aldatzea, ez? Pizkanaka. Klima aldaketarekin hainbat gauza bezala du harremana eta aukera eraldatzeko. Adibidez, BDZ mugimendua egiten duen bezala boikotarekin, edo kezkatzen baldin badugu lan baldintzekin, ez? Bai gure kontsumoa boikota bezala, hau da, produktu batzuk edo marka batzuk ez kontsumitzea, edo beste zeren egiten duten guztia, ez gaude batere ados, modu horretan eta justo alde kontrakoa beste marka edo beste elementu batzuk kontsumitzea, zeren egiten dutena edo egiten dutenak haiekin bat egiten dugunalako, orduan, nik uste dut sistema kapitalista batean eta sistema kontsumitzaile batean askotan saiatzen da
saiatzen da, bai, esaten digute, kontsumoa, boikota, honekin ez duzu ezer egiten, barkatu, gaude, sistema kontsumista batean, orduan gure kontsumoa oso importantea da. Bai, klima aldaketaren kontra egiteko edo zein beste gauza alde edo kontra egiteko gure kontsumoa agian da gure egunerokotasunean ditugun tresna importanteena. Eta zure ustez, nola ezin daiteke gazteria kontsumo jasangarri baterantz? Ez dakit, niretzat hitz egitea gazteriari buruz edo heziketari buruz zaila egiten zait, baina nik uste dut gazteak ejempluak eta erreferenteak besterik ez dute behar, beste pertsona guztiak bezala. Nik uste dut azkenean esteko adibidea izango da segurenik modu hoberena eta eraginkorragoa. Orduan, behar duguna da gure burua estea, ejemplu bat izateko eta gazteria ikusten baldin edo umeak ikusten baldin badute bai, benetan egiten alda eta ez da bakarrik oso hitz politak esateko modu bat edo baizik eta benetan egiten alda eta egiten duguna agian helduak egiten dugula, nik uste dut hori izango da importanteena. Eta zer estrategia erabiltzen du Reasek kontsumismoaren logikak zalantzan jartzeko? Guk egiten duguna da dugun tailer bat, kontsumo kritiko tailer bat, ere dugu esposaketa bat mugitzen ari garen Nafarrotik batez ere, eta espo horretan salatzen dugu kapitalismoaren ondorioak eta batez ere sakontzen duguna da alternatibak ja daude eta nola sortu aldugun alternatibat gure artean. Zeren bakarrik salatzea kapitalismoaren ondorioak eta kapitalismoa basati hau, ez da nahikoa. Sortu behar duguna da alternatibak denon artean eta dauden alternatibak ezagutu, eta hori da importanteena, ezagutu eta erabili. Adibidez, gu sortu dugun orain dela gutxi aplikazio bat, non agertzen dira Reasen barruan dauden entitate guztiak, eta da modu oso errez bat, kontsumo arduratsu bat edo kritiko bat egiteko, edo da modu bat. Ez da la panacea, baina da modu bat. Nola alda daitezke ohitura kolektiboak kontsumo eredu bidezko baten alde? Ohitura kolektiboak, nik uste dut, kontsumoarekin politika egitea nahiko zaila da. Nahiko zaila da, zeren, kontsumoa betidanik izan da gauza oso individualista. Orduan, hor dago klabea, ez? Nik uste dut kontsumoa begiratu behar dugun modu kritiko batean eta ez modu individualista batetik, ez? Edo eremu hortik sortzea saiatu behar dugu eta komunitarioa eta komunitarioagoa egin behar dugu eta hortik abiatu behar dugu. Nola egin aldun, nik uste dut ere transzenditzeko ideiarekin zerbait lotuta dago, ez? Zer egiten dugunarekin zerbait positiboa ustea, ez? Ez bakarrik, ez pentsatzea eta listo, nik uste dut badagola hor ideia bat oso garrantzitsua. Sistema jartzen duten trampetik ihes egitea gustokoa izan behar duzu, baina oso gogotsua da ere, ez? Eta nik uste dut hori ere izan behar duzu, ez? En plan, nola gaude egun guztia publizitatea entzuten eta hainbeste mezu desberdinak jasotzen handik, eta
ies egitea handik nik uste dut oso interesgarria da. Ere pentsatu behar dugu ezin dugula ehuneko koherentea izan. Eta, behin entzun nuen bost kontradizioa izan baino gutxiago fundamentalismoa dela. Orduan nik uste dut, askoz suabeagoak izan behar gara gure buruarekin ere aldi berean, eta besteekin, ez dugu epaitu behar, gure sozietatean epaitzen gure artean denbora guztia, eta nik uste dut samurtasun gehiago behar dugula bai gure artean eta bai gure buruari begira. Eta aldi berean erradikalagoak izan behar gara. Orduan nik uste dut hor daude hiru pata desberdina eta horrekin bai kontsumoa bihurtzen da eraldatzeko oso tresna importantea. Orain hurrengo gaierekin abiatuko gara, klima aliantza eta lankidetza publiko-sozial Nafarroan. Nolako harremanak dituzue Nafarroako erakunde publikoekin trantsizio ekologikoaren inguruan? Egia da, sortu zen 2022an sortu zen trantsizio energetikoa eta klima aldaketaren kontrako foru legean, eta atera baino lehen egon ziren parte hartzaile moduko saio desberdinak, eta Alianza por el Klimaren partetik eta betetzen dugun plataforma horren entitateak eta kolektiboak bai parte hartu genuen, bakoitzak bere ikuspuntutik, zeren beti ez gaude ados denetan, baino orokorrean bai, eta bai parte hartu genuen. Handik abiatuta, 2024an salaketa bat jarri genuen Nafar gobernuari inakzioarengatik, zeren bai sortu zuten legea 2022an, baino 2 urte eta gero hainbat gauzak ez zuten aurrera joan, eta horrezagatik jarri genuen salaketa bat epaitegietan. Zer eskaera egiten dizkiozue Nafarroako gobernuari klima eta gizarte justizia uztartzeko? Badaude tresna desberdinak, adibidez, orain dela ere 5 urte edo sinatu zen Nafar gobernuarekin, Nafar parlamentuarekin, pobrezaren aurkako paktu bat, parlamentu guztiarekin, eta han barruan hainbat eskaerak daude. ODS-ekin batera pizkat oinarritakoa sortu zen paktu honetan, eta paktu honetan hainbat eskaerak daude bai. Eta zer potentzial du klima aliantzak Nafarroaren benetako aldaketak sortzeko? Justo, esango nuke. Zergatik, zeren naiz eta larrialdi batean garenez, gaudena, egia da oraindik ez dugu serioski hartzen. Bai gizartea, bai potere publikoak. Eskaera pilo egin daiteke. Gauza da, eta Alianza por el Klimaren partetik bai zerbait egiten dugu, batez ere kontzientziarako bidean sartzen gara, salatu dugu Nafar gobernuari, bai egiten dugu gauzak, baina egia da, naiz eta larrialdi batean egotea, oraindik ez gizartea, ez potere publikoak, ez dugu behar den bezala hartu. Hainbat gauza egin aldira oraindik, eta batez ere agian importanteena da hainbat gauza egiten duguna, utzi, egitea. Adibidez, pentsatzen ere naiz momentu honetan makrotxaldetan, ikusten dugu ere nola ez egunero, baina astero ematen dira baimenak etxalde berriei eta handitzeko eta
agian berriak ez dira, baina handitzeko ere ematen dira baimenak, eta ikusten dugu, justo orain dela hilabete gutxi, atera dira gure ibaiak eta gure ibaiak nola dauden kutsatutak nitratoekin, eta igo da modu oso serio batean. Eta Nafar gobernuak esaten du hori gertatu dena, zen, Europatik aldatu dute balantzeak eta orain askoz gutxiagoarekin ematen du zonalde hori kutsatuta dagoela nitratoekin, baina ez da bakarrik horrezegatik, da zeren gero eta makrotxalde gehiago dugun Nafarroan, eta gertatzen ari da Katalunian gertatu zen bezala, orain Galizian lortu dute Tribunal Supremoa Xuntari esatea kutsadura hau da zure errua, zeren ez duzu instituzio bezala ezer egin, eta hori gertatzen ari da Nafarroan, eta oso gutxi hitz egiten da, jarraitzen dugu pentsatzen Nafarroa da paraiso berde bat, baino hori gero eta gezurragoa da. Eta nola txertatu daitezke Reaseko erakundeak politika publikoen diseinuan eta jarraipenean? Guk egia esan nahiko harremanak ditugu instituzioekin, CEPES-en bidez, PIES-en bidez, PIES da Plan Integral de Economía Social, Consejo Ekonomiko Sozialaren gaude, baina gurreaz bezala, bai, gehiago da ekonomia sozial barruan gaudera, baina gara, agian ez txikienak, baina, egia da, agian askoz desberdintzen gara, zeren gure eremua eta gure nahia da sistema kapitalista hau aldatzea, guztiz, de arriba abajo, eta, claro, hortik bai egiten dugu gauzak, bai beti gaude proposamenak egiten eta saiatzen edo non eramatea ekonomiaren solidarioaren proposamenak, zen benetan sinesten dugu agian ez da izango panacea, agian honekin ez dugu lortuko gure ametsetako mundu hori, baina da oso modu on bat gizartea eta ekonomia eraldatzeko, eta guretzat oso importantea da, beti esaten dugu, ekonomia demokratizatu behar dugula. Bai dugu instituzioak demokratikoak, bai dugu, baina ekonomia ez dago demokratizatuta. Ekonomia dago oso gutxi esku oso gutxi batean, eta saiatu behar dugu desaskundearen ideian sakontzea eta kapitalaren metaketa ere zuntzitzea. Eta bukatzeko gaia, hausnarketa orokorrak eta etorkizuneko erronkak. Zein da zure ustez hurrengo urteetarako erronka nagusia ekonomia solidarioan eta klima aldaketaren arteko elkargunean? Gu justo erronka handiena, bidila ematea, zeren klima aldaketa gu baino askoz azkarrago joaten da. Baina hortik aparte, bai dugu plan estrategiko bat sortu genuen orain dela urte bat, eta plan estrategiko honetan guretzat oso importantea da Iruñetik kanpo ateratzea, zeren bai konturatu gara gure entitate 180 daude Iruñan edo Iruñerrian, hobesanda, eta oso importantea da landa eremutara ailegatzera, eta han bertan ere oso importantea da ere aukerak ematea, ekonomia solidario bezala oso importantea da tresnak, gure entitateai tresnak eskaintzea, gerota indartsuagoak izateko, gerota jasangarriagoak izateko, gerota lan duina
dan lan duinago izateko, eta guretzat oso importantea da Iruñetik kanpo egitea, eta batez ere, bueno, ez zaigu asko gustatzen emprendedoren hitza edo mundu hori, baino egia da, behar da, hainbat lanpostu eta hainbat proiektu desberdinan sortzea ekonomia solidarioarekin batera egiten dutenak, ez. Eta bukatzeko, zer mezu luzatuko zenioke gaztei, zer aukera eta zer egin dute trantsizio sozialean? Pues ez dakit, bai, egin aldela, askoz divertigarriagoa da hortaz ibiltzea, ez kapitalismo hutsa eskaintzen duen ibilbideak baino. Benetan, nik uste dut, agian gazteago zarenean ez zara konturatzen edo ez du hainbeste pentsatzen hortaz, ez? Bizitza benetan doala, ez? Eta uste dugula gaudela betirako hemen, eta ez dugu hortaz pentsatzen. Baina, da betiko kontua, ez? Bizitza bai joaten da, eta nik uste dut oso importantea dela nahi duzuna benetan sinestea eta benetan aportodas joatea. Eta beldurre gabe lagunen artean komunitatea sortzen eta bai alda modu baten edo bestean, agian ez dugu mundua salbatuko, baina salbatzen baldin bagaragu, ez da lo de menos, bai. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.